Bada gure herriko parkean emakume bat, hantxe bizi dena, haurren jolaslekuaren zaindari. Guk emandakoekin bizi da, handik jaten du, handik jazten da. Inork ez du haren izenik ezagutzen, bai ordea, haren ahoko soinuaren doinuak. Parkeko zakarrontzia handia da, haren etxea. Parkeko bankuetan ura da haren mundua, ura du telebista. Ez dagoa beraz diruz, ez oinetakoz baina, sano dabil irribarreko tokian dauka Polit Palazio apala zaborren kontainerra. Konponketan, asmaketan eta ipuin kontaketan ez du deus espero Egun hone barista, zer, gaua ona izan alduzu? Bai, amets goxoak izan dituzu beraz. Ni berriz, loak hartu ezinik, bai, urduri xamar. Gaur, pirritx eta porrotx etortzekoak dira. Eta gure marimototx, erabat, aztoratuta dabil. Bai, ez dakit zer duen neska honek. Beno ba, aurrela, eguna ongi pasatzen dugun. Ara, kaixo! Zuek ere pailatzoak ikustera etorriko zineten noski? Ba, ongi etorri gure parkera. Aizue, marimototx ikusi alduzue. Ez? Oraindik lotan izango da bere txabolan. Marimototx, zatoz? Denon artean deituko diogu, bai? 1, 2 eta 3. Marimototx! Bai, amatxa! Juhu! Juhu, juhu! Egunon lotialakoa zatozona, jeitsi zaitez. Bai, begira zer dudan zuretza. Hei! Amatxo! Eskerrik asko! Hain justu, nik nahi nituena! Begira, polita dira! Baiez! Beltza dira, porrotxen bibotea baina beltzagoa dira! Ai, matxo, porrotx, pirritx eta porrotx, iristear dira! Bai ba, eta horrexegatik, sorpresa txiki bat prestatzera joango naiz. Gero arte. Sorpresa bat, pirritx eta porrotzen zat! Kantauritxasoaren altzoan, udaberriko usain gozoan, ikastolako ate aurrean, pirritx eta porrotx jolasean, jantzi dezagun sudur gorriga, sorginekin egan etorriga.
Non zaudete! Kaixo, Marimota! Kuku Marimatraka! Beste musu goxoak. Tori, Lorea, opari! Eskerrik asko! Bai, Lore polita! Arraio txemista! Desagertu egin data. Baina, bai, parke honetako loreak magikoak direlako! ¡Yepa! ¡Marijos, yepa! ¡Bibotatzia! Ai, ere bibotatzia! Aizu! Buruko letxua gero eta handiagoa dituzu! Ximborra botatzen aldiezu? Bai, zea! Lagunok, gaur bazkaltzeko ensalada letxuekin, Ximaurra ez! Xampua! Parkeko loreen xampua! Amatzoka egiten du! Porrotz gainera, ez dira letxuak mototxak baizik! Ah, horregatik duzu marimototxizena? Noski! Tori porrotz, zuri ere, lorea! Opari! Bai politxa, izue! Mekatzi porreta, niri ez ditalde ingo ez, ikusiko duzue. Arra pasazu! Apale! Ikusi nahi alduzue? Bai, erakutsi! Ikusi nahi alduzue? Bai! Politxa da, begira. Zei politxa de... Mekatzi porreta, desagertu egita! Nola niteke? Esan dizuet ba! Parke magikoan zaudetela! Parke magikoa? Zu baizarela, magikoa! Aupa marimoto! Ilargiaren magala dut bizileku, amaika zuaitz korteleku. Lagun txakurrarekin jolasean pukugen aizinoi, zere gizu. Belaunak urratu ditu dormetan igo, tximeletekin egan goko. Utzuei begiak ateratzen bisaltoz betez dena, usain gozoz, usain gozoz. Marimo, marimo, marimo totxaizi, bakean bizi naiz alai kantari. Marimo, marimo, marimo totxaizi, umeri urrien laguna naizi. Erlojuko horratzak atzeran zubitu, jola sorduan luzatu. Estatua pirataz mozorrotu eta itxasoan zeharkatu. Itxi begiak eta ekatu eskua, iun salto egizu gaurera. Elkarrekin munduan ibiliko gara guretzat mugarik ez da, mugarik ez. Marimo, marimo, marimo totxaizi, bakean bizi naiz alai kantari. Marimo, marimo, marimo totxaizi, umeri urrien laguna naizi. Marimo, marimo, marimo totxaizi, bakean bizi naiz alai kantari. Marimo, marimo, marimo totxaizi, umeri urrien laguna naizi. Umeri urrien laguna naizi. Aupa marimoto! Bai polita! Oso politxa, bai. Gustatu zaizue? Marimo, marimo. Ara? Entzun! Bekatzi porreta izue, zakarrontzian sagutxo bat dagoela dirudi, Eta hauko soinua jotzen ari da? Zea!
da, ez da zagutxoa. Ez? Amatxo da. Amatxo? Zatozte. Oe? Amatxo! Zatoz perritx eta porrotz ezagutzera, bai? Anoa. Mekatxi porreta, amatxo zakarrontzitik aterako da. Bai, hori gure etxea da. Bueno, hori eta zuaiz gaineko nire txabola. Bai politxa, izue. Arrai, utximista, hemen bizian zarete. Bai ba, amatxok parkea zaintzen du. Eta estatuaren egiten du. Eta, hauko soinua jo. Aizuta zeizen du zure amak. Bueno, nik amatxo deitzen diot. Ba orduan guk ere amatxo deituko jogu, bai? Ongi? Kaixo! Amatxo! Iritzi dira begira pirritx eta porrotz. Ongi etorri gure parkera, bikote. Eskerrik asko amatxo pistatxo. Ez horregatik amatxo. Amatxo eta prestatu alde guzu sorpresa. Bai ba, zartaginak eta linterna. Mekatxi porreta, eskerrik asko lagunok. Patata tortilla prestatuko dugu jame egiteko. Ba, porrotx, gamusinen bila joango gara. Pirritx! Gamuzinen bila! Jupi Mekatxi atzera! porreta, te. Gamuzinoen bila. Eta zera raio tximista dira gamuzinoak, Aztu egin alduzu ba! Haze burua! Gamuzinoak basoan bizi diren izaki misteriotsuak dira! Diotenez, batzuek laubegi omen dituzte! Eta beste batzuk, zazpi. Handiak omen dira! Eta beste batzuk, perretxikuak bezain txiki. Urdina dira! Eta gorriak, eta beldu. Mekatxi porreta izue, ba beldurgarria baldin badira nien ez gamuzinoen bila joango, Ni marimoto txetxabolan izkutatuko naiz. Erditxantxatan ari dira jontxalio! Bai, erditxantxetan eta erdiegitan. Mekatxi porreta, pirrit, gamuzinoak benetakoa dira. Begira, hori irudatoz. Horiek ez dira ez gamusinoak. Zer diote bozgora buz? Zirkoa datorrela. Zirkoa lagunok. Zirkoa. Jaun Andreok, gogorarazten dizuegu gaur dela parke hau jendez usteko azken eguna. Baina, ze kontxo de montre dio emakume mari pertsenta horrek? Txamponi anderea da hori. Eta ondoan duena, txampon jauna. Gorbataduna berriz, oneurolio jauna da. Bai, amatxo eta bilok parketik bota nahi gaituzte. Zer diozu? Bai, hau dena puskatu eta etxe superiperdotoreak egiteko. Superiper-zer? Superiper nahi duzuna. Superiper amesten duzuna. Superiper kredituarekin, superiper denbora errekorrean zure esku. Luxuzko etxe bizitzak, diseinuzko lorategi pribatuekin. Tren egalaria etxeko atarian. Baina guk ordea ez du gorrelakoren beharri? Ez ba? Mukitxo alakoak. Zuek ez duzue superiper ideiarik honetaz. Aizu, ez guira indu, guk ere baduguta superriper, piperra eta gatza. Tari diru zarroa, hau da gure azken eskoitza. Ez. Ara, parke hau, ebaristak berak sortu zuen, eta guztiona da. Ez dago salgai. Begira, patrikan erabiltzen dudan paperronek horixe bera dio. Ebaristak berak sinatua da. Osoki amatxo. Zer? Esku zidatxitako paper zistrin bat hori ez da superiper balekoa. Iz bakarra zerantzun gadizue. Superiper? Ez.
Ongi pentsatu denbora labur-laburrean. Agur! Egoskorralakoak geldiarazi egin behar ditugu, amatxo! Horiek ez dira ez, berehala geldiarazteko modukoak. Eta ez dira brometan ari, Parkea utzi beste remediorik ez dugu. Ez, amatxo, baina eskutitza guk dugu. Eta amonari emandako hitza bete behar dugu. Haiek ere ezin digute hautsiarazi. Ez da mila goraizekin ere. Ez da mila diru zorrongatik ere. Nola saldu, salgai ez dagoena. Nola saldu gu guztiona dena. Amatxo, zu lasai eta ikusi, bai? Beno. Amatxo, zu lasai eta entzun. Aizue, zatozte! Eta entzun! Atxiporreta! Etorri ziren kotxe handi batean, harrapatu gintuzten ez ustean. Estuak gorbatak paparrean, zuri-zuria irria oan. Gure lurraren jabe egin nahi zuten, etxetik bota lauso zentrukean. Guztion hobe beharraren izanean, haiek hartu nahi gintuzten mendean. Diru zorro diztiratzu dizenak, koloretako kreditu txartelak. Alzeri dira ez baitute balio, ezin data erosi salgai ez dagoena. Diru zorro diztiratzu dizenak, koloretako kreditu txartelak. Alzeri dira ez baitute balio, ezin data erosi guztiona dena. Bostizardun hotelik, baditugu ta milaka zeruan. Ez guri eskaini urrezko kaiolarik, hobe da bizi abiasumean. Hegaldi askean argi ikusten dugu, gure herriak zer itxura duen. Euskal Herriak zerutik begiratuta, bihotz handi bat nola dirudien. Diru zorro diztiratzu dizenak, koloretako kreditu txartelak. Alzeri dira ez baitute balio, ezin data erosi salgai ez dagoena. Diru zorro diztiratzu dizenak, koloretako kreditu txartelak. Alzeri dira ez baitute balio, ezin data erosi guztiona dena. Gora eta behara! Eta gora, eta salchicha eta puri. Salchicha eta puri. Txamponi eta txamponi! Zatoztore itxebertan! Ebarte! Eskerrik asko bizita egiteagatik, Nahi bezuenian berridu etorri! Oso egin duzu edantza, Aio, pelaio! Oso jatorra dira! Ez dakit Aizue, haze oparia zuen abestia. Indar berritu nauzue? Amatxo! Zer? Ez genuen baina gamusinoen bila joan behar! Bai! Gamusinoen bila! Aizue, eta zuek adi! Gamusinoren bat ikusten baduzue, ez gero begietara begiratu, Zeu ere, gamusino, bihurtuko zinotekelako! Banik ez du gamusinoen bila joan nahi, Lagunok, linternak piztu eta zartaginak astindu! Gamusinoen bila joango gara! Gamusino! Iritsi
Iritsi da izue, hainbeste desio genuen gaua! Gamuzinoen gaua! Aizue! Begira, begira! Gau, ilargi betea dugu! Horrela erraza gorkituko ditugu. Bekatzi poreta lagunok, baldi bakarrik utzi, Lasai, lasai, leno batera! Kanpinen da lozakuta, linternak hartuta, abenturan abiatu gara. Ilundutakoan plazan egin dugu zita, zartagina eskutan guazen denok mendira, txoko guztietara begira. Gamusinoak gure zain dira. Gamusinoen bila, zeruan izarpila, ilargia guri begira. Astindu zartagina, zabalongi begia, adi adi bidelagia. Begira, gamusinoa! Guazen denok linternak horra begira. Puntu honetara! Noa, katzi poreta! Akoa data! Ratxe jarraituz lerroan goa zurduri, eskua emanez aurrekoari. Itzal handi bat somatu dugu bat batean, kontuz segini ez zaiogun bidean, baina harengana hurbiltzean. Astoa da arrantza batean. Gamusinoen bila, zeruan izarpila, ilargia guri begira. Astindu zartagina, zabalongi begia, adi adi bidelagia. Gamusinoen bila, zeruan izarpila, ilargia guri begira. Astindu zartagina, zabalongi begia, adi adi bidelagia. Lagunok, gamusinoak aurkitzea, gure eskurago. Bai, aurkituko. Oi, entzuten dut birrit! Nik ere gamusinoa! Somatzen dut zeozer! Gero eta gertuago! Bai! Nik ere bai! Porrotzen ezurak biratza! Bekatzi poreta bildurtuta nago aizue! Baina, porrot! Oraindik ez dugu ez da gamusino bat ikusi! Ikusi ez, baina ni sentitzen ditute! Hala, beraiek ikusi dituzte! Eta nun ikusi duzue! Bekatzi poreta! Porrot! Guazen! Alde egingo digo, guazen! Bani nahi joango! Porrot, jola sutxa da! Bekatzi poreta, niri gamuzinoek bildurra ematen diate! Eta bildurrez nagoenean, tripako mina jartzen zait. Eta tripako mina nagoenean, bekatzi poreta! Pulkarra gateatzen zaikin! Nun ikusi duzue! Nun ikusi duzue! Bekatzi poreta! Marimotots, zuan nik eta nire estaldetik! Aurrera! Gamusina! Porrot! Zu nirekin guazen! Bai, guazen! Guazen, bai! Guazen! Baina ez doa, ala! Aizue, esparrik egin, Zuei gamusinoek ez dizuete bildurrik ematen ala! Bandiri, bai! Eta bildurrez nagoenean, tripako mina jartzen zait, eta tripako mina nagoenean! Esparrik egiteko, aizue! Bekatzi poreta! Gauza bat kontatuko dizuet. Bildurra usatzeko eta tripako mina kentzeko hoberena zer den badakizue. Siesta egitea! Horregatik orain ni
marimoto txentxabolan izkutatuko naiz eta lolo egingo dut bai. Baina zuek ezin hori esan, Eta ez parrik egin, Gero arte, letxuga eta tomate! Manua! Katxe poneta, ez parrik egiteko haizue! Katxe poneta. Eta orain, zapatak kendu, galtzak ere kendu, eta galtzak lehiotik bera zintzilikatuko ditut. Hala. Eta orain, pantxorrio, alolo. Ondolo egin laguno! Amaik aldiz esan dizun lan orduetan ez deitzeko! Niu! Gili, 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 gili. Tankera hartuta ere, barruan du otsoa. Lotxagabeak gara, txitbioz gabeak. Guztikatzen bagaituzu, zureak egin du. Gaiztoa gara, gaiztoa gara, gaiztoa gara. Gaiztoa gara, zuzerin behar gaiztoa. Nola esan dugu? Nera! Baxi! Ez, super hiper gaiztoa! Nio! Gureak guretzat nahi duguta, zurea ere guretzat. Lelo horrekin ados zaudezu, ez hartu gure lotzat. Indartsuen legea, Munduan nagusi! Txikitan di behar zenuke, betiko ikasi. Gaiztoa gara, gaiztoa gara, gaiztoa gara, superik gaiztoa. Gaiztoa gara, gaiztoa gara, superik gaiztoa.
Ara, zerbaitek oskak egin dit ipurdian, parke hau zorgindua dago, baina ez du luzaro irango, ez du. Gamusino, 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 amatxo, zu izan zara. Gamusino. Bai, gaur ni izan naiz, baina edozein egunetan egiazkoren batekin egin dezakezue topo, Bai. Zer? Gamusinoa? Guazen, pirri, zaudete, guazen! Porrotx izango zen! Noski! Baina Porrotx izan da! Porrotxulo dagota. Porrotx! Porrotx! Zer gertatzen zaizue oraikoan, Gamusinoarena egiten aritu zara baietz! Ni gamusinoarena! Bai. Itxaron pizka bat, oraintxe bertan noata. Gamusino! Gamusino! Galtza jantzi, zapatak ere jantzi eta banua. Hala! Bekatxi porreta ze gamusino eta ze aitona sekundino. Porrotx! Gamusinoarena egin duzu! Ha! Bai, zu izan zara! Ni izan naizela, Bai. gauza bat esango dizuete. Ni zure txabolan izan naiz siesta egite, Marimototx. Bai ala ez! Orduan, ikusi duguna bene-benetakoa zen! Bene-benetakoa! Pirrit! Bene-benetakoa! Hor dator berriro ere! Eta hartu alduzu erabakidek, zer duzuen nahiago? Diru freskoa, ala parke zarkitua. Sekula baino garbiago daukagu. Parkea gurea da. Eta ez gara inora joango. Hemen jarraituko dugu. Orduan, itzuli dirua. Itzuli dirua! Eta zer diru itzuliko dizugu? Guk dirurik ez daukagu eta! Porroz, mesedez, nik lehen ekarritakoa noski. Egin dugu, porroz! Lehen, zatoz, lehen, hemen utzi dutena! Hemen utzi dute, baina orain ez dago! Egia da, Pirritx, lehen hemen utzi dute, baina orain ez dago, Desagertu egin da maletina! Itzuen ba! Aizeak eramango? Ez, pizutxoria baita. Ara, aiene, baina, aiene, ez da posible, ez hiliteke, baina, aiene, baina, zer duzu Patrikan Porrotx? Ni Patrikan! Hiru goxoki eta daukanika! Erakutsi! Oantxe betan erakutsiko dizkizu. Hori da, erakutsi, Begira, Porrotx! Pasti porreta! Zer egin duzu? Nik, magia! Tori, Marimototx, zuretzat, txintxua zarelako, Lauz osoan niretzat? Bai, lau baino gehiago. Ez du nahi, dirua lapurtu duzu! Porrotx, amonaren kroketekin edo gozokiekin eskuluz esamarra da baina, eluke sekulan irurik lapurtuko. Ez. Porrotx, amatxo eta bilak, saldo egin gaituzu! Marimototx, ni zuen laguna, aceituna eta babarruna naiz, Laguna zintudarako nahi Porrotx! Dirua lapurtu duzu! Lapurtu duzu! Marimototx, baina... Marimototx! Marimototx! Uikontalinen bat! Marimototx! Bekatxi porreta, Pirritx! Bekatxi porreta, macho! Nik ez du dirurik hartu,
Porrotx, diruak bere kabuz ez zuen balde egingo. Dirua ez dela garrantzitsuena. Parraz. Munduan ez da zer diru zeroz ez daitekenik. Eskutitza! Zertarako nahi duzu eskutitza? Zertarako! Orain nirea delako! Zuenak egin du. Parke honen amaiera, gertu da. Ara, Porrotx, guk sinesten dizugu, baina zer azalpen du dirua zure Patrik? Begira, orain azalduko dizuet. Begira, dirua, ez dakit nola azaldu denik de Patrikan piri. Nik ikusi dut dena. Zuk ikusi duzu? Zuk Nork ikusi du? Nik parkeko aritz zaharrak oneuroliok lapurtu du dirua. Porrotx lo zegoen bitartean. Ikusten nilo nengoen. Baina oska egin diot ipurdian. Eta hau handut oraindik ari kendutako oial zatia. Nik ez dizut ikusten, Ez zatik ere? Hala! Hone egin eta gora San Fermin! Wow! Begira ezazue, oneurolioren galtzapusketa da! Eskerrik asko aritz zarra, liluragarria benetan! Amatxo, ametsa dirudi! Bai, parke hau magikoa baita, eta guztiak du bizia. Bai, guztiak du bizia, Marimototxek ere genio bizia du. Eta nirekin alzarre dago, bekatxe poleta. Jaisteko, eskatuko diogu eta guztia azalduko! Ez da jaitsiko, oso kaskagorra da eta! Marimototx, jaitsi! Marimototx, jeitsi zaitez! Ez du nahi! Ikusten, kaskagorra! Jaisteko! Ez! Kontxoli de Montri, ez! Kontxipurre eta kontxo de Montre. Jaitsi, masai! Ui! Guztion artean eskatuko diogu! Oize! Eskatu jozue ba! Hemen dago, Kontxoli de Montri! Baina ez dakiz egaitik nahi duzue, jaistea! Araba Porrotxek gaiztakeriarik egin ez duelako. Bai, egin du! Ez pastu egin! Dirua lapurtu du! Ez pastu dirurik lapurtu! Nik ikusi dut! Oneurolio jauna izan da! Zer? Ara, zuaitz zarrak guztia ikusi du! Eta oska egin dio Auroliori ipurdian! Eta ara... Begira, oska egin dio ipurdian eta galtzapusketa hau kendu dio. Ara! Egia da! Hori guztia gutxi balitz. Gure laguntxoek dena ikusi dute. Bai! Hori dena gila da! Kontxoli de Montri! Porrotx, begira, ni! Pibit, azerretu egin da! Lasai, eskaiozu barkamena. Porrotx! Barkatuko didazu? Ez dizut barkatuko patata tortilla. Ez du nahi? Eskaiozu? Mesedez. Bai! Porrotxi! Zer! Mesez! Esan dizut ezer txorixo planplona! Ez du nahi? Bai! Porrotx! Zer! Dantzatuko dugu? Dantza egin nahi alduzu gurekin? Bai! Orduan, markatuko aldiot! Bai! Markatuko dizut! Dantza egingo dugu! Hori da, astindu gerria eta ipurdia! Dantza egizu, askazazu gerria, txoratu egiten naiz horrela ikustean. Dantza egizu, mugitu
ipurdia, txoratu egiten naiz, horrela ikustean. Zure dantzarekin urtuko nauzu, zure dantzarekin maite mindu nauzu, zure dantzarekin urtuko nauzu, zure dantzarekin maite mindu nauzu. Dantza egizu, askazazu gerria, txoratu egiten naiz, horrela ikustean. Dantza egizu, mugitu ipurdia, txoratu egiten naiz, horrela ikustean. Zure dantzarekin urtuko nauzu, zure dantzarekin maite mindu nauzu, zure dantzarekin urtuko nauzu, zure dantzarekin maite mindu nauzu. Dantza egizu, askazazu gerria, txoratu egiten naiz, horrela ikustean. Dantza egizu, mugitu ipurdia, txoratu egiten naiz, horrela ikustean. Zure dantzarekin urtuko nauzu, zure dantzarekin maite mindu nauzu, zure dantzarekin urtuko nauzu, zure dantzarekin maite mindu nauzu. Kataleko bat ekarri du, on Eurolio! Gati! Begiratzea da! Ez ekarri! Gati! Kaixo! Gati! Kaixo! Me katzi porreta, Piritz, haze sustua mandidazuna! Ai, kotxo! Esaiozu, gizon hori esan beharrekoa. Nik esango diot. Bai, handiena zarelako. Ni alnaiz handiena. Bai. Nik esango diot. Kaixo, Eurolio! Eurolio, guapo! Esan diot. Hori ez. Eurolio jauna, ni porroz naiz, oso txintxua naiz eta zu nirekin azarretza ez dut nahi, baina gauza bat esango izu. Parke honetan gaude oso pozik gainera eta ez dugu hemendik joateko inongo asmorik. Oso ongi porroz! Porroz! Ez duzu lotxarik! Diru alapurtu eta gero alakorik ezateare! Aizu! Horretaz hitz egin nahi nuen nik. Aurrok, porrotxek ala Euroliok lapurtu du dirua? Salatariak bla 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 bla. Aurren itxakituaren urrena balio du. Metro tardira iristen ez diren mugitxoen esanari. Noiztik egin behar zailo baina lamok. Bla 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 bla. Aizu! Txikiak izanagatik ez dira eskasak! Esek! Eta gu aztare! Gainera, aurrez gain, Eurolio, badugu beste lekuko bat ere. Beste lekuko bat? Bai, zuaitza, aritza! Falta zitzaidan da, zuaitza, aritza, lau gaztako pizza! Pizza gutxiago eta emantzazu oraintxe bertan piri vuelta. Porrez, piri vuelta. Zergatik eman bardunik, piri vuelta. Araba, pinporta dun kantzantzilloak ageriak delako! Pitokeriarik ez ezan gero! Zuen azpipipipikeriak agerian geratu dira. Utz gaitzazue parkean lasai bizitzen? Zure txanda, porrotx. Nire txanda berriro. Eurolio jauna, zure diruak zuretzat, guk ez dugu nahi eta. Eurolio jauna, zure plaka zatila, tori.
zuretzat! Ala, tori. Eurolio, itzuli, eskutitza. Hori, bakoitzari berea, Euskaldunon legea. Eskutitza itzuli? Bai. Itzuli? Bai. Berehala itzuliko naiz ni galtzak konpondu orduko. Eskutitza itzuli, Begira zer egingo dudan paper zistrin honekin. Eta Buskatu nahi du! Oiene, Me katxi porreta! Ebaristak hitz egingo balu. Nira mona maitea, itxegingo balu. Ez du itxik egiten ordea, zer esango du harripuzkazar batek. Aizu. Lotxagabea da gero gizon haue. Amona horrela iraintzea ere badu arpegia gero. Lotxagabe! Kotxo. Amona politxori, itxegin zazu, esan zazu zeo zer, itxegin amona, itxegin. Borrotxe zindu. Badakit! Zergatik ez. Arrizkoa da. Kontxoli de Montri porroz! Amonak itxegingo du! Zer diozu? Amona! Baina, aizue, zuek ere amona iraintzen ari altzarete baina... Ego berak, da bat ere barregarria, Ez gara amona estufatzen ari! Aizue, zatozte eta gure sekretoa kontatuko dizuegu. Ai, Kotxo, sekretoa. Zuek uste? Bai! Eta gero, amatxo. Amatxo, prest alzaude horretarako? Beno, nahi duzuenean. Aurrera ba! Eitzi dute azkenian, joan dira petral horiek. Hara, zuek ez duzu aldegin, Hobe, ikasi egingo duzu eta gauzak nola egin behar diren. Bi arkagunean, probetxezko pertsonak izan zaitezten. Eta orain lagunok, eta orain lagunok, az daitezela lana! Obren inaugurazioa! Ospatuko dugu! Beno, badakit, estatuaren ondoan aterako dugu argazkia, oroigarri gisa. Estatuaren txateren momentu berezia da. Parkaren argitasunetik, tramankulo zarrebiltokira eramango baitu. Bai, pertsona madura erabiliko dut. Eta orain lagunok, mesedez, jar zaitezte estatuaren ondoan. Bitartean, enfokatuko dut. Eta botoi automatikoa sakatuko dut. Ni ere argazkien azaltzeko noski. Ia da.
Baina, zertan zabitzeten telok? Estatu horren ondoan esan dizue. Oain berriz enfokatzea, beti lana ematen, azen bikotea. Enne. Beti lana ematen. Aikene. Segura. Ea ba. Baina! Berriz mugitu altzaretan! Berriz mugitu altzaretan! Ez! Ziur? Ara? Nire laguntzaileak mugitu ez badira. Eta neu, ere? Nor mugitu da orduan? Ni izan naiz, zure amona! Zure gezurren, iruzurren, eta lapurreten testigu izan naiz maltzurralakoa. Nire bilobak horrela jokatzea ere. Ana, gaiztakeriaztek eren bat egin amona, baina guztion onelako zen, bestengan pentsatzen egin dut amona. Bestengan pentsatzen? Galdetu aldiezu aurrei beren iritzia. Aurrak, amona, aurrak, txikia baitira, amona. Jakintzazu, txikiak izanagatik, bihotza eta irudimena handiak dituztela. Aurrok, zuek parkea puskatzea nahi alduzue? Lasai. Ea ba, nola konpontzen dituzun, orain arte gindako kalte guztiak. Marimototx, amatxo eta paiazoak, jada joanak dira. Ez daitezela joan, ez da dile joan. Zaude, amona, zaude, perriz, porrot, marimotot, amatxo, aiene. Ez dira inon ageri, noraino joan ote dira, mona, ez dakitan bilatu, kotxo. Berriz, porrot, marimotot, amatxo, aiene. Ongi, marimotongi, amatxo, ziria zartu diozu. Amatxo, oso ongi egin duzu estatuarena. Bai, guztion artean lortu dugu, baina disimulatzen jarraitu behar dugu. Bai, bainak egingo ditugu, hori antzestuz. Ni hasiko naiz. Bai. Agur lagunor, bagoaz Euskal Herriatik beste herri batetara. Aki, amatxo zu. Ea beste parke batean, edukinontzerik aurkitzen dugun bizitzeko. Ni neu laguntuko dizue parkea konpontzen. Eta dudan diru guztia, ebarista txirriztan diek bezala, herri parkeak egiteko erabiliko dut. Baina Aurelio jauna, zure diru guztia parkeak berreskuratzen erabiltzen baduzu, sosigabe geldituko zara. Eta zer? Esan zenuen ba, aberaztu nahi? Aberaztu nahi? Bai! Aberatsa izan? Aberatsa izan? Aberatsa! Sosigabeko aberatsa! Aberatsa naiz, behin sortu nindutelako. Negar malkoak irri gozoak, elkarrekin banatzeko. Inurri bat naiz, aberatsa naiz, txipilla paka,
Unibertsoan txiki-txikiak haiek zuek duzutani. Ilusio bat egunero, aletxoroak gauero, lagilaro, aberatsa naiz, laguna zaitu dalako. Negar malkoak irri gozoak, elkarrekin banatzeko. Sosik gabe naiz, aberatsa naiz, patrikan ez dut hiltzari. Jolastu nahi dut, dantzatu nahi dut, musu eman nahi dizuni. Ilusio bat egunero, aletxoroan gauero, larilaro, aberatsa naiz. Aberatsa naiz, herri bat badudalako. Negar malkoak irri gozoak, elkarrekin banatzeko. Euskalduna naiz, aberatsa naiz, eutxigoiari.com. Nabigatuz arraunean, euskal biruza zarean. Ilusio bat egunero, ametxoro bat gauero, larilaro, aberatsa naiz. Aberatsa naiz, kipila bat tipi. Aberatsa naiz, larilaro. Aberatsa naiz, larilaro. Eulolio jauna, sukarrak jota altzaude baina, egia alda gure belarriek entzun dutena. Egia da, macho, egia da! Ebaniztari esker izan da guztiak. Amonak, ireki dizkibegiak, baita bihotzare. Amonak, itzegin dit, konta irezu, Amona. Amona, baina, jara, orain ez du itxik egiten ordea, orain txebertan biztiri zegoen, zinisten aldea zue. Bai, zinisten dizu, jauna. Parke hau magikoa baita, eta guztiak du bizia. Hori da, parke magikoan gaudelako. Marimotoz, non dago nik lepuzkatu dudan Amonaren eskutitza, bizko? Ara, birzikletzera bota dut! Birzikletzea? Bai! Hoi, txabela egingo dut, nik birziklatuko dut, bizko, rekerri! Nik ere bai, nik ere bizikletan ibili nahi dut. Ze bizikleta eta ze triziklau! Berak esan du, bizikletan ibili nahi dut. Ez porrotx, birziklatu! Begira! Ez du ezertarako balio. Birrinduta dagoelako. Txikituta dagoelako. Mazpilduta! Oixe, ez du balio! Parke magikoa. Jarri zazumen. Bai, horrela, baina puskatuta dago. Eta bende, egurretik papera. Azitik, lorea. Lorea, papera. Porrot. Hauts magikoa, mesede. Hauts magikoa nahi aldituzu. Eski. Denon artean emango dizkizugu. Bai. Lagunok, eskuak gora! Eta eskuak patriketara! Eta patriketan hauts magikoak hartu! Patrikarik ez duenak besapetatik! Eta besapetan ez duenak, txilborratik! Zilborrean hautzik ez duenak ipurdetik! Eta orain bai, eskuak gora! Eskuak bera! Eskuak gora! Eta bat, bi, eta hiru arte zenbatutakoan, hauts magiak, orda, magikoak ona botago ditugu, bai? Bai! Prendaz zaudete? Bai! Bat! Bi! Eta hiru! Aizue! Baina! Azelore eta kolore sorta! Baina!
Politza da. Oso, zorik gainera! Txalo belo bat Eurolio jaunarentzat! Parte magikoan gaudelako! Beno lagunok, zeregin asko dut Euskal Herrian zehar, parkea berreskuratzen. Agur denari! Agure barista! Gora zu eta zure txirristra! Eta bazkaltzeko ensalada mista! Agur, Eurolio, eta nahi duzunera arte. Lasai amatxo, eta rigo naiz! Amona, eskerrik asko zuri ere. Begira zazue gauza bat. Amona ez dago gurekin, baina gurekin dago baiet. Bai. Bai ba, eta gu alai gaude, berarekin. Alai elkarrekin! Abesti hau zurekin nahi nuke nik dantzatu. Muxuz musu, zure musu gorrian jaztandu. Belarrira izko soak xuxurlatu, bion daupadak elkartu. Zurekin bai, salto eginez parapentean, euripean, besoak zabalik irabiran. Mendigailurean, inutxos garbian, gizarrei izanan jarriz banan-banan. Bion dantzan, biokera, elkarrekin, nizurekin zumirekin. Bion dalai, la-la-la-lai, elkarrekin, nizurekin zumirekin. Zugogoan, dantzari naizalai, zuta biok, bateginik itxasota ibai. Urlastarratan jolasean biarrai, igeria metxetan blai. Ikusezin, egoa izen nahi nuke bihurtu, utze ginez, zu batean zugana hurbildu. Nire berotasuna zu inguratu, zuaren nirekin aize bilakatu. Bion dantzan, biokera, elkarrekin, nizurekin zumirekin. Bion dalai, la-la-la-lai, elkarrekin, nizurekin zumirekin. Nizurekin, zunirekin! Elkarrekin! Bion dantzan, biokera, elkarrekin, nizurekin zumirekin. Bion dalai, la-la-la-lai, elkarrekin, nizurekin zumirekin. Lagunok! Hain kontentu gaudenez, dantza txoro bat egingo dugu. Hoixe, Andre Madalen, Andre! Badakit! Ayami egingo dugu! Bai! Hori da! Denok lerroan ipiniko gara! Hoixe lagunok, zuek ere ayami egin nahi alduzue? Bai! Bazutik eta elkarri esku eman da! Hori da! Ayami esan dakoan, bi pausu emango ditugu aruntza! Horrela! Ayami! Eta elepetitibo esan dakoan, beste bi pauso, baina aruntza, horrela! Elepetitibo! Tibo! Esan dakoan, hiru salto lekua! Horrela! Tibo! Prest alzaudete! Aurrera ba! Ayami, elepetitiwo, elepetitiwo, tiwo, elepetitiwo. Angi, orain, eskuak gure lagunen zorbalen gainien ipiniko ditu. Oso erraza da, Prest alzaudete! Aurrera! Ayami, elepetitiwo, tiwo, elepetitiwo, tiwo. Ongi, maribotoki! Eta orain esku bat, ondokoaren sorbalda gainean, Eta bestea? bestea, norberaren buru gainean!
Prest! Yummy, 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 elepetiti wo, elepetiti wo, woti, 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 wo. Elepetiti wo, woti, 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 wo. Ederkitxo nixota dolki! Guztiak orain, elkarri gerrituta! Bekatxi porreta putxurratuta! Elkarri zapaldu gabe, Yummy, yummy, elepetiti wow, elepetiti wow, woti, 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 wow. Elepetiti wow, woti, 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 wow. Bena, hori oso erreza izan da. Zailagoa egingo dugu! eta nola, Eskuak gure lagunen belaunetan! Bekatxi porreta, bekatxi porreta! Yummy, yummy, elepetiti wow, elepetiti wow, woti, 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 wow. Elepetiti wow, woti, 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 wow. Bekatxi porreta, bekatxi porreta, bekatxi porreta! Aizue, zailago nahi alduzue? Zailago nahi alduzue? Zailago nahi alduzue? Ba eskuak ondokoen horkatilletan ala! Yummy, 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 yummy! Elepetiti wo, elepetiti wo, woti, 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 wo. Elepetiti wo, Porreta! Katxi porreta, ze katxotikleta! Ederra ipurdiko hartu duzuna! Ai, Kontxo! Baina, zailagoa behartzen uten bat zailagoa. Oiene, lore magikoen ukenduarekin igurtzi batzuk egitera noa, Ai, Kontxo! Guk bitartean, maketume dantzatuko dugu! Bai hoize, lagunok, dena zutik eta maketume dantza egitera! Mani motatx, zuazi! Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea. Ieme, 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 ia. Ieme, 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 ia. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea. Ieme, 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 ia. Ieme, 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 ia. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea. Ieme, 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 ia. Ieme, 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 ia. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Maketume, tume, papa, maketume, tume, pa. Dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea, dudue, dubea. Ieme, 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 ia. Ieme, ieme, Bekatxi porreta, bekatxi porreta, bekatxi porreta! Bai beste yami, ta beste dume, neka egin dagoela! Baina da ere, zoriontsu! Zuekin jolasten ari garelako! Eta ni zoriontsu naiz, zuekin abesten ari naizelako! Bani oso
oso zoriontsu naiz, elkarrekin dantzan ari garelako. Ba, elkarrekin dantzan, kantari eta jolasean ari bagala, zergatik ez dugu elkarrekin gure parkeko lagunekin kale jira egiten! Hori da! Denok txaloka! Udaberrian abiatu nintzen, dama gazte baten bila. Atian kaskas jo nuen baina, ez zidaten erantzuten. Euskaldunok munduan ez dugu parerik, guk alaxe kantatzen dugu txikitandik. Euskaldunok munduan ez dugu parerik, guk alaxe kantatzen dugu txikitandik. Horrela abesten du beste 11 herri, txiki izanagatik diraugu bizirik. Horrela abesten du beste 11 herri, txiki izanagatik diraugu bizirik. Aupa lagunok, goiza zoia hoi! Arrotasun hauna da txarra rokeria, txikian oso handi da gure herria. Arrotasun hauna da txarra rokeria, txikian oso handi da gure herria. Zaharratu gabe sortu azberria, euskarak asetzen du gure ekarria. Zaharratu gabe sortu azberria, euskarak asetzen du gure ekarria. Dantzara ezagun denok, lagunok, gizatxu! Bizitza kantu bat da, guretzat hain justu, neska mutilok hori dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez duenak zorionik ez du. Bizitza kantu bat da, guretzat hain justu, neska mutilok hori dago gure esku. Kantari eskolara, kantari jolastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duena zorionik ez du, kantatzen ez duena zorionik ez du. Zoragarria! Pirritx eta porrotx, gaur ezagutu zaituztet, baita zuek denok ere. Eta dagoeneko, ilargiraino, eta buelta, maite zaituztet. Amatxo, guri gauza bera gertatzen zaigu. Baizu, eta baizuek guztiak ere. Pila, patata tortilla maite zaituzten. Ba, orduan, zergatik ez diogu elkarri esaten maite zaitut kantaren bidez. Hori da. Pero presa, aurrera lagunok!
Goizaldako ametsak esnanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Elkarrekin hankazora buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika hastean. Bitxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira hause nahi dizut esan. Maite zaitut, maite maite zaitut, pila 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite maite zaitut, ilakiraino eta huerta maite zaitut. Begietako diztira, dirribarrea ahoan, ezin ditut izkutatu zu ikusitakoan. Hanka eta eskuetan, gorputzean dardara, nire bihotza taupaka ailertzera doa. Elkarrekin hortzadarra margotu dugunean, ispiluan nire izena idatzi duzunean. Irratia piztu eta doinu hau entzutean, begietara begira hause nahi dizut esan. Maite zaitut, maite maite zaitut, pila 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite maite zaitut, ilargiraino eta huerta maite zaitut. Maite zaitut, maite maite zaitut, pila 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite maite zaitut, ilargiraino eta huerta maite zaitut. Ilargiraino eta huerta maite zaitut. Eskerrik asko lagunak! Orain, musu gozoak banatuko ditugu! Bai, baina lehenago ez ahaztu gauzak elkarrekin nola egin behar ditugun! Hori da! Bihotza! Burua! Eskuak! Sentitu! Pentsatu! Egin! Zeno batera lagunok! Bihotza! Burua! Eskuak! Sentitu! Pentsatu! Egin! Apolta Berria!